Iepa, Joseba! Zemuz ate, adiskideok, ikusentzuleok, zemuz bizigea ze martxa, hemen zate, Tazio Zuduperen ubide xume hontan. Oantxe bertan, ubiderik xumeenetakoa, kamera aldetik, ikustazuen bezala, lagunok. Bueno. Esa jazbeia zemuz de joan asuntua, txatan martxan dago, lo otro, kaixo, eta kaixo. Haupa, Atenea, 2403. Kaixo, eta zorionak aurreko hilabeteko partez. Bueno. Ba, venga. Gaurkoan asunto serioa. Euskal Game Jam, eta ez dakit jarrieten, me cago en Dios, ez dakit jarrieten azkenen. Tontoa izan naiz. Baitu, erakutxeko izuet zertan nahi zen. Jo, presaka, bakizu, lanetik atea da presaka, eta hostillak. Kameran zer zaiten Atenea. Ba, politika aldaudet, kameran politika aldatu indet. Beti, tontakerik entzuten itun, Full HD, ez dakize, kamera eskasa auket. Bolara baten erabinen un ilargin kamera, eta hori hona zan, baina ilargi nola danganronpa jokatzen hasian ordenadoren, bere webkama reklama oindet berriz, eta nire kamera eskasa egin gehon itzan da zanun. Ze kristo, kamera eskasa balin goazen estilo pixkat ematea. Txuri beltzen, VHS efektua, eta emaitza hau da. Bakit batzu ditzegela gustatzen, baina nahi asko gustatzen zait. Asko lagunok. Eta erakutxeko izuet ze tontakerita nahi zen. Gaur Euskal Game Jaman zuzeneko hain behar deu, eta ustet ez detela ondo jarri, me caben Dios! Gamera untxiko talden azaltzeko eta dana, tonto nahi dut pixkat, baina, en fin. Hala izatea. Pantalla ikusgai, hemen Twitcheko jendilajea, eta hemen sartza alin bagea, hasi naiz hori aldatzen da ez dut bukau, Ostia, ze azken finean, hainbeste gauza ditut egunero, tonto, VRA, eski gaizki, gaizki. Disgustu hartuet, ontxe bertan. Ze Resident Evileko zuzeneko egiten nahi banitzu ezela azaldu zait, ostia, eta enun nahi hori. Ez tetin Resident Evil. Imarret, hau baioz, atxaldeon, ongietorri, zemuz geha. Ez tetin Resident Evil, imarret, games eta demos, eta horiten hasi naiz da ez dut bukau, ostia. 20.000 gauza bilizkitetelako burun. A ber, nola, Euskal Game Jam 3. Euskal Game Jam 3. Jokoak probatzen. Ostia, da gaizkin dut hori, mekaben dio. Ta tags euskarat hori jarrita dago, ez bai. Done, eman bertzaio, dagoen bai, la hostia, kakazarra. Jendea VR esketorrikoa eta ez. Eske VR-en asuntua oso berezia, ze hori ilargik dauke eta ilargin etxen itet, eta honi bain ere etxen nau, eta hemen, pixkat hankak lurren jartzeitugu, eta esate dugu, behitxo, Euskal Game Jam 3ko jokuak, eta hau kanal xume bada azken finean. VR-en flipada horiek, noiz, baina ez dakit jarraitukoeten. Bueno, nun gindoazen, adiskideok, nun gindoazen. Eta hemen daukezue Euskal Game Jam, game erantzeko artikulua, hemen zagartzeu, azken erantzunak, landerun zueta, kaixo da flipat. Tamalez horrein gozez, naiz eta GNU Linux oinarri duen Steam, ezin daiteke euskaraz jarri. Bale, hor, baldera ati erantzuten izan. Ez dauk ez ikusiek, Horazko egiten dauna aztu, hemen erdikoa inportauna. Euskal Game Jam topaketak intzituela, laguno, genteatu altzate. 37 partaide, 37 sortzaile, eta 48 orduz, garatzaile eta artistak ibilizian eurren, Eibar Ermua Uni ikastetxean, 37, ostia, programatzaileak, 3D modelatzaileak, marrazkigileak, diseinatzaileak, musikagileak, gidoilariak eta itzultzaileak ebai. No jodas, itzultzaileak ebertan egon zean, peña, to. Eta behitu ze tresna erabili zituen, Godot, Construct, Game Maker, Unreal Engine, Unity,
Audacity erabiltzen matematek, makinaz. Photoshop, Krita eta abar luze bat. Eta hemen behitu zema joko, zema dia? Bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 joku! Bueno, ikeragarria jaun Andreok. Ez da izango zuzeneko artikulo irakurtzen bakarrik, Jokau engoitugu. Jokau. Nik batema begiratu nuen. Norbaitenak oso itxura ona. Norbaitenak gaurko parrilan dago. Gaur 15 jokatzeko igual ez dit emango denbora. Baina bai lehenengo fila eta norbaiten joko hor parrilan dago gaur. Ta gu hemen. Doble mauler, ongitorri, doble mauler, doble guardadu. Treke, mon amor. Treke. Doble maulerren kantu da. Ate, haupa estaino, haupa lagunok, danoi, inkaso danoi mesedez, lemailan. Bueno. Eta bueno. Asmo ez da txapeldunak edo garaileak izendatzea. Gainerakoek egindako lanaz gozatzea eta ideiak goraipatzea, baino nik hoxe inberdet gaur gozatu eta goraipatu. Ea ze artista, ea ze indiguan. Kaixo! A ber, hemen gaude Euskal Game Jam 3 itch.io webgunean gaude. A ber, hemen norbait interesauta balin badago, jokoa probatzeko, bakizue. Daukezue gamerantziko webgunen, ja pixkat zarra da, ni pixkat tarda hoindet, okupauta ebili naiz, baina ja albistea pixkat zarra gatoa. Orduan bilatzailean emata bidazue Euskal Game Jam 3, hori saltzea. Eta bestela, itch.io/jam/Euskal Game Jam 3, entries. Hor daukezue, material interesgarria. Eta hasiko gea, lehenengoak hemen ordenen, ni oso pertsona ordenatua naiz. Zudupe Linuxen zabiltza? Ze galdera da hori, Ibaios? Ze galdera da hori? Noski? Zudupe Linux. Pluton planeta da aldarrikatu nahi nuke hemendik. Ubide xume hontatik. Eta Zudupe Linux hemen dago. Hemen dago bere gauzakin. Lutris, espero hori ikuste zuela, ez? Lutris, Steam, RetroArch, OBS Studio, Kdenlive, bideok editatzeko, Reaper, musika grabatzeko, disko hor grabatu non azkenengoa, Zast. MuseScore, partiturak idazteko. Eta abar. Hemen Linux zalek, Linux sortu zanetik. Eta jarra ezagun, dizraitzen egin ez, Venga. Nungin doazen. Oraindik, joko batzuk ez dakit ez diren Windowserako soilik. Ibaios, oindik hola legabiltza. Ibaios, alma kandida. Oindik hola legabiltza. Berdin da, hori etapa hori gainditu genuen bizitzan. Ibaios, etapa hori aspaldi gainditu genuen bizitzan. Steamen sartzezu, Proton, venga, a funcionar. Nik iaian nahiagoet Windowseko bersioa, ze errezago dakit jartzen. Steamen sartzet, Proton, fuera. Linux balin baia, instala, uste dize, hori ja pixka galdu iten naiz hor. Hoi berentzeko. Ea az gaitezen. A ber, chat, zer diozue? Linux to barrels. Jaio zenetik, zein da Linux to barrels? Gabon denoi, gabon ilargi, berandu nator, nola gabiltza? Ilargi, ondo, ilargintzako hau inberra dago, erakusteko, ilargi beto. Zeirut zaizu hau. Kaixo, gabon danoi berrize. Hau, ikustezue ze bihurtuen kanal hau, kanal xumeetan xumeena. Proton, egia da, Proton, Pluton, zer esan duen, Pluton planeta da, Heregia! Ez. Pluton planeta izaten segitzeu denon bihotzean. Eta hori ez diazue ukatuko. Gure bihotzen planeta da. Beraz planeta da. Beitu Pluton. Oso. Kilometro batzuk bai, urruti xamar dago, baina hortxe dago Pluton. Hortxe. Beraz, jarra ezagun. Ongi etorri jargi, estainu, eta jarraitengo deu, hemen gindoa zen betio, kukua lehenengoak inaziko gea, kukua, eta, a ber zagartzen hemen. Euskal Game Jam 3-ako 48 ordutan egindako jokua, Tebasek deskargatzen utzi bitartean.
Hola, hostia. Tebas, ligako Tebas, horrek interneta kapau iteo. Kriston kusida ekiteitu, Tebasek. Vale, eta hemen da abildua Barcinator, Mikel Dale Etxebarria, Mikel Da El Music, musikaria da hori. Ea ba. Jone Are, Mikel Calvo, vale, kredituak hola... Vale, hemen komentariok daude, komentario batzuk badare. Eta ez dakit hola firmatzauen da listo, edo izen gehiago dauzkan hemen. Gitu hemen dauko kukua. Lagundu kukuari bere erlojua konpontzen, orratz arriskutsuak ekiditzen dituzun bitartean. Mugitu, UASD eta edo geziak, salto egin, space. Egineak, Jone Areizaga, bale, hemen dauzko izenak. Jone Areizaga ilustrazioa eta animazioak, Xavier Barzinak programazioa, muntaia eta diseinua, Mikel Kalbok programazioa eta muntaia, eta Mikel Dalek musika eta soinuak. Bale, banik Mikel Dalen... Bueno, aurrena jokatu ingo dugu, eta gero interesatuko egileen gandik. Baina, ni musika, ni musika asuntok ma interesa auket, eta ia bere informazioa gehiago aurkitze duen gero. Baina, bueno, guazen. Guazen. Barzina ez, mesedez. Claro. Nafarroan Barzina abizena, konnotazio handiz beteta dago, ez? Planetek ez dute bere ilargiekin dantzatzen. Plutonetik aizenan horreztaino. Ateren bihotza dagoeneko irabazi dute, Mikel Calvo. Te bas, o te doy permiso, o te bas. Ilargi, onna, osona. Jarra izagun, beraz, vale, Steamen sartuko gea. Claro, jokuk deskarga moin ditut, baina ez ditut instalau. Ez dut eukiden boaik, oso loko nabil. Beraz, games. Hemen emango jo... add anon Steam... Hau, bueno, tutoriala, nahi dunak Linuxen jokatu Windowseko jokutan doidana. Add anon Steam game to my library. Mate jozu, gozo. Ja deskargauta eta deskompremituta eta nauzketa horretik. Horren gero hemen browse. Eta... Ui. Kukua? Ondo kukua? Kaben dio, erke asigea. Deskargau detua. Deskargau detua kukua, me kaben dios. Ondo. A ver... Estraitu gabe neuken ematunez. Lehen akatsa ataziorena. Hor da ota me kaben dioro. Hor da ota. A ver, enteatzea atazio. Bale, nahi zartu, recenten neon, hostia, ezki, kukua, hemen da kukua. Eta hoain, kukua hemen daukeo, kukua.exe, eta baina bate jau, gozo, nola zan? Properties, eta propertiesen, compatibility, eta bate force to use a specific Steam Play compatibility tool. Eta bate proton behatzi. A funcionar. Ta venga, eta... Ego zerrek funtzionatze bola, Ego zer sartza diziozu, ta venga! Tazio System Master Pro, Tazio Master Race, tutorial bikaina. Nafarroan Barzina Lucifer bezala da. Oso poetikoa. Oso poetikoa zen, planetek ez dute bere ilargiekin dantzatzen. Ha! Bueno... igual arrotu inaiz esaten danak funtzionatzeula, era hontan. Igual arrotu inaiz, ez da egia. Bendio. Bendioro. Baietz ba! Beitu ze ondo. Ostia, aurikularrak. Bai, lagunok, bai. Soinua. Ez da daitzen soinua. Me caben dios. Posible aldao. Igual ez da soinuiko handikan. Menuan ez da soinuik. Baina, raro ez? Kaka. Hemen
hemen ez dakit soinu behar leuken edo ez pentsatza baietz, eta ez dutela hitzen. O igual, gaizki jarri jadut hau. Dios! Zuek ez da zuen zerraitzen, ez? Oin. Ez ki hori izet konproba. A ber, kantua jarriko eta konprobatzeko soinua. Oin copyrightakin kakaztea bakarri berdeu, Kabentzotz. Bai, ni bai, baina jokuko soinua. Ez dakit soinu ondo jarrita duketen. Ostia, desktop audio igual ez dauket ondo jarrita. A ber, ze jarriko dugu? Hola ez daukena zeikan. Ez daukena copyright eola. Nere kanta bat, o... Joder. Izu zarra. Izu zarra... Txosten zazagarriko dugu. Uribra. Horreferak esperantza... Ito baiz jarriko dugu. Treigit... Bai nik entzutet, zueke bai ezta? Bai, vale. Vale. Ba, orduan, bueno, hasingo naiz eta aber ze pasatzen. Hasingo naiz da aber ze pasatzen. Ar soinu auken jokuak, oez, oze kristo. Erlojopekoa, askea. Bauke, hostia, bai, ondo. Aber. Bueno. Hostia, nola zan salto? Space. Vale. Bueno. Ordua iritsi zaik. Tasio. A ver. Joku nahiko kuriosoa, A ver, guain pixkate ulertu deula. Azkartu itea. Hostia! Kaben la hostia! Zer esatea zu, Marazki hori oso ona. Berri saiateko ga, ara hartze duten pixkat. Goazen... Hostia! Me cago en Dios. Vale. Venga, pixka despabilatzen. Tokasaltua ez dela da pixkat. Me cago en la hostia. Pasa inberdete, hostia. Engranajeak sartu berituzu ertzetan. Bai, eskerrik asko bai, kontura honaiz, kostata, baina. Joko onena. Doblema lorustez, onena. Oaingoz onena beha, ta soinua ta bolita. Oso ona. Bai, oso guapo hau, oso ondo inda hau, Hau ez da, ardipurdiko asuntua, Joder. Botoiz nastu naiz. Bueno, venga, tasio, venga. Venga, tasio. Vale. Josen. Vale, mucho tasio. Cago en la puta. Ez jarri urduri. Ez que hasieran galtzeitut bizitzak, tonto nahi eta hasieran. Puntu hartza bale maiot, venga, Venga. Hostia, eta manduak funtzionatuko aldu. Hori izte por hau. Ez. Vale, ez. Vale, prueba zen, Joder, arcade sticka jarri hor nun. Hau arcade stickakin oso guapo gongo zen.
Lasai. Lasai, venga. Venga, guazen. Vale, lasaitasunez, badoatazio. Cabe la puta. Itazio. Ez zeula asmatzen? Ostia, venga. Guazen. Eske hobeto da hemen urruti jartzea. Horreko da gozo, eta venga, lasai, Tasio, lasai. Pentsatzat ordu danak betetze izango la kontua? Gaia denbora zan, ezta? Baina pixka literalak izan dira. Jak. Venga, hain ezartzen. Ah! Hostia. Venga. Venga. Vale. Me cago en Dios. Eske alde hori ez da ondo ikusten, atzekoa. Bueno, venga, pasai maratela, hostia. Joder. Ez teula asmatzen, Ez teula asmatzen, Ben, zotz, ez teula asmatzen. Ta ingo nuke jogarreta hori... Zer nik honen manduakin asko zu eta jokauko nuke. Jogadina bat zeon. Teklauan... partez. Arkade estika jartzea lortu nula. Eta puntua gaizki daude, ezta? Nola gaizki? Puntuak! Jode, hostia! Traketxa naiz, Onartu errauket. Ez ziruzi, joki erreza. Ez ziruzi joki erreza. Ilargi. Ez hostia, zaila eta nervioso jartzen nahi naiz, Guapo dago jokua, baina... Askea ingo dugu, erlojupeko hain da dulen, baina askea. Ara horrekin zauze hobetza duen. Joder! Ziaro txarra naiz, onartu berauket. Me caben di oro. Gabon Andobuk. Gabon zita Landobo. Zer deu. Sufritzen nahi naiz, lagunok.
Ringo dugu manduan historio hori? Pa, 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 pa. Hau berez, nik uste honekin jain da daula, Txin, proba ezagun. Eske, Moskor mandu egaz nik beste gurba aukete. Ui. Ui. Ez ba? Oh. Eske, a ber, jokaldi bat inon, lagunok, esplikatuko izuet ze ineeten. Jokaldi bat inon, arkadestika erabiltzeko teklauan ordez, sartu nizkion teklauan, ez, alboko gauzak eta arkadestikan zean konfiguratu egin berko duzu agintea tekletara lotzeko. Eske, karo, arkadestikakin mando bat ateraet, arkadestikan txufako dut eta horrekin ja bilen, ze hori ja konfiguratu non. Txoia zuen minutu bat. Zital, hor altzaude. Hau ikusi bazu. Zer itzen, Full HD. Full HD estilo berria. A ver, ba. Joder. Kable luzia. Ez zait okurritu hasi horretik arkadestika jartzea. Baina idea poletia da. Epa. Ez zital, ikusteko bakarrik zan. Ikusteko zan nire Full HD estilo berria, erakutsen nahi nizun. Efektu egaz. A ber, arkadestika berez, ja konfigurauta dago, Steamen. Txon PC-en jarri berdet. Oen baiaz, ozen. Txo, hobezen imini mikrofonen zarata iragazkize. Txo, zeatik, zaratak entzutei asko edo? Jarriko ete. Ea ba, ikus ezagun. Pantalla ikusgai. OBS sartuko dugu hor. Eta hemen audio input capture hemen izango da iragazkiak jartzea, ez? Eta hemen iragazkietan audio iragazkiak. Zaratien iragazkixe. Zarata atalasea. Hori izango da, zarata atalasea edo zarata kendo. Zer dutzen, zital. Zarata atalasea edo zarata kendo. Kendo. Zarata kendo. Ok. Vale, agustot ja martxan daula. Close. Antzematea lazuz, Bueno, zarata imerko etortako. Antzematea lazata. Hombre, sartzea, ez? Bikain entzuten da, zital mandu egaz dabil. Nola mandu egaz? A ver. Moskor mandu egaz. Nik lehen ere ondo entzuten nuen. Bueno, baina jende finantzat, fiskat pauso gehiago amerdea. A ver, oain, txoina. Nahetena da, beste jokaldi horien,
ordenadorean ventiladora da. No jodas, entzun itea ventiladorea? Zer diok, ba, zurea edo nerea? Eske ventiladore honek zatateatze baina hor azpin dago. Bai, nik ere ez nun soinuik entzuten, jaja. Osea, zita zure ordenadoren ventiladorea zen. Bueno. A ver, oain, inbertena, manduan asunto hau. A ver, controller layout, gamepad. Orduan hemen, nik ja inun jokaldi bat, keyboard donos gamepad. Eta hemen ja... Ui. Mobileko ventiladorea. A ver, zue bakizu hau iten? Ez que hau inun bere garaian da, baina edo batzen nola zen. Templates, keyboard and mouse. Ah, vale. Hau berez jarrita dago. With directional pad bat biru lau. Nahi. Vale, uste eta huia martxan daula, Uste eta huia martxan daula, itxuin. Oin, proba ezagun, jokuakien. Berriro hasi. Ah, ez ba. Ba, ez. Ba, hostia. Liatzen nahi naiz ni movida hauekin, Liatzen nahi naiz movida hauekin. Nik hau konfigura unun. Nik uste dut bat birulauk tekletara dagoela. Barkau, Momentutxo bat. Nik hau konfigura unun, eta gezietara lotu beharko da. Edo azbd. Zer hau konfigura unun, zea jokatzeko. Zangoet ba. La hostia. Hau konfigura unun, ze jokatzeko, bazterka jokatzeko konfigura unun. Eta nik, ibaioz, bakit oiz... Joseus... Hor ba... Pizka liatzen nahi naiz, tontakeria hauekin. Importantea jokuk zean da. A ver, keyboard and mouse. Apply layout. Oain, okerez banao, oain jabai. Oain jabai? A ver. Eakutxeko izutei baioz. Keyboard and mouse. Bai, hori da. Palanka ASW ala zeon. Bai. Eta palankak inain ez gezieken. Zean, hori da, gurutzeta... Bai, ordu noain, nik ustet, oain keyboard jarri deula, ja baietz. Ikus dezagun, taratu iteu azten pixkat. Haze liada jotzen egin zen, tontakeria hauekin, behatzi terdidea eta azelera hau inbernuke. Baina eske, hostia, pasau inain nun kukua, eta claro, arkadestika jartza bale maiazu, lehenengon pasauko, lehenengon, Eni teklabakin oso txarra naiz. Ea ba. Hau full screen. Bai. Ea ba. Erlojupekoa. Lehenengon. Arain, Arain. Hostia, saltua badabil, eta joysticka ez. Saltua badabil, eta joysticka ez. Me cago en dioro. A ver, directional pad. Left joystick.
Hostia. WSAD, ba, hola dago berez. Txetxo badabilena gazibili. Eso edo geziak. Ai, zalantzaz beterik orain tasio. Hostia, hostia, hostia. Liau nahi zuen. Eskerta A. Add command A. Vale, ingo duna hemen jarri hauek. Ez que hemen ez da saltzen ez taldea. Numpad, hoi da. Up arrow, hemen bera, hemen esker, eta hemen eskubi, du, eta bain, emango dio, gorde, gorde aldek, vale. Eta bain, funtzionaz ez balin bau ya, teklauak inasekoa. Boi, jaun Andreok! Lehenengon, bai ez lehenengon. Bueno, hau beste asunto bada, Hau beste asunto bada, arkade estikakin nabil, gozatuz. Hostia, tonto nahinet. Gozatzen tasio, gozatzen. Ikara gozatzen tasio. Lehenengon adizkideok. Hau beste asunto bada, Beste koordinazio bat. Bueno. Ez que zeinek esango zean nahi, nire bizitzan gertauko zala Euskal Game Jameko jokuk arkade estikakin jokatzea. Buah. Humilki. Denbora juntzait. Kaben dios. Denbora bukau zait. Hostia, azkar inberda, toda hostia inberda. Venga, va. Pasen. Venga, azkar, tasio. Hostia, hori jodeu, Presaka, guain, presaka. Kabin, dio. Presaka biltzeatik, ze pasatzean. Batzen. Hostia. Me cago en Dios. Bazen. Me cago en Dios. Oscar. Uy.
Bai, jaun Andreok, bai! Kukua pasatu dugu. Hau jamanua. Pasatu indeu, jaun Andreok. Jaun Andreok, kukua. Behon dizula tasio, eta batez ere, behon deiela Jone Arizaga, Xavier Bartzina, Mikel Kalbo eta Mikel Daleri. Kukua oso joku politia, ondo funtzionatzeu, dana primeran, kostaintzait pasatzea, baina arkadestika martxan jarrietenetik, 2 minutun, zast. Behon dizuela dizkideok. Urrengo jokoen jarraituko dugu. Iltzulera. Zer da hau? Minutua da izango du? Ba, ala izango zen igual. Bikaina, Kalbo. Ba, iltzulera jokua. A ber, hemen ze informazioko guazen behien itch.io gunera. Eta, a ber. Ba, ez dugu informazio asko, Esan nahi zuet kredito aldetik eta joku barronengo iago kredituak. Bueno, itxura politia uke honen orkezpenak, ba. Oaingo oso ondo goaz, kukua joku edarra izan da. Bale, ingo dauna hemen babakizue, betikoa. Add a non-Steam game to the library. Hemen browse. Hemen tekla gehiago daude, konfiguratu beharko dituzun... Konfiguratu beharko dituzunak edo teklatuarekin jolastu. Bai, kaben sos. Zenba tekla erabiltzeitu da joku honek. Iltzulera, exports, iltzulera.exe. Hau hartuko dugu. Eta, egan ingo dauna da... Iltzulera.exe hartu, eta... Sartuko jo, bakizue, propertiesen, compatibilityin, forzatu ingo dugu, behartu proton bederatzia erabiltzera. Hori da gure trukua Linuxen jokatzeko. Konfiguratu berenak, shift eta utxunea. Mekaben zotz, zer da utxunea? Utxunea zer da? Espazioa, ez? Utxunea jarritan euken nun baitan. Bai, bueno, posible alin jokatuko dugu arkadestikakin da, ostela teklabakin. Enaiz liauko gehiago, konfiguraziotan. Iltzulera. Ostia, igual joko hasi daia. Hau jokoan parte da. Emaiok, tasio. Bai, jargi. Iltzulera. Bueno. Iltzara. Ze, Hola da asuntoa? Lasai hartu behar dugu edo kezkatzen hasi? Ez da bilelako ondone ordenaren. Musika guapo dago, Asko gustatu zait. Ea? Musika aldatu inda? Igual visual novel bada. Igual bestera batea behiratu behar da. Ikusteko zerbait. Hostia. Ez da bilela, me caben di... Hasita ginean! Moitu inbertzan! Xagua moitu bertzan!
Ai, ama. Ibai Osnaita izan. Ondo pasa erropak esketxean, zital. Fundamentua gizonak. Ordu hontan txak, lahora jarri, erropak eskegi. Zintzo, mutikoa. Oain arte Tasio lurrera begira zegoen. Eske hori joku gehiotan bizi izan dut hori. Eta Tasio zudupe, ni nauzu. Eta, ostia, ena izan panagoen kontan, baina oain dela gutxi jokatuet. Teklaboaz eta xagoaz, baieno mantxu hauek gitxi. Ni baino esan nahi duzu, ez? Bai, ni teklaboaz xagoak naiz, baina pakete historiko. Hori bai, manduak indarkadestikakin goi mailako jokalaria. Oain dela gutxi jokatuet, The Beginner's Guide, hau da The Stanley Parabolen sortzailean beste joku bat, eta behin baino dutan hola aztezian, hasierako pantalla mentzat, eta primerako lurra esan berra dago, azaitezen zozeiten Tasio, ostia ja, babua. Bai, hau ez da arkadestiak egin jokatzeko, hori garbi. Salto? Bagoaz. Bale, hemen oengoz oso joko desberdinak, beste diseinu klase bat, primerako lurra. Beste diseinu klase bat, eta irudimentsiotako joku bat, hartu. Tak. Zer da leku hau? Oroimena berreskuratu behar dut. Bale, eta, ostia. Eta zein behar dugu. Ondarazko erlojoa girau, ez? Girau nimerko litzake. Epa! Betxu. Ostia. Ze, hau asunto serioa, ja, Ondarazko erlojoa, denboran kontzeptuakin nola jokatu duen, diseinu hau, Godot, lo otro, a ver, oain? Hola, zer da hau jaun Andreok? A ver. Jarri behar dugu modun batea, pasatzeko. Eta hemen salto ditu alimatez kero ingo naiz. Efectivamente. Ideia ona. Oso ideia ona. Oso asunto serio hau, Eta visualki dauke estilo berezio baita. Ostia, nire nola joten naiz horrea. Aurreko plataforma aztutzat jogorko dugu, ezta? Ba, igual ondo, hain itzan lehen, Salto inmerkoa, oze? Oso bexit, ja. Iritsi naiz? Epa. Zeo zein dau. Jon Andreok. Ba, urrengo hori da. Guazen. Bale, da zio. Bale, guazen urrengoa. Salto inda oin arte bezala asmatze du. Bale, da zio, mucho. Venga. Horrea guaz. Keak. Ea ba. Karri hori nena.
Goazen... Goazen... Goazen berriz ere... Eta baina horrega goaz. Hostia, hori pixka korazio dago, Oain doitza lima naiz tonto, Kaka! Kaka! Jon Andreok, kaka! Ostia... Oso urruti izan plataforma hori, ez? Ez nuen, espero hasierara bueltatuko zintuenik. Gupideik ez dago. Traketxa alin mazea, berri zin osoik. Berriz urruti dago hau, ez? Ze hostia pasatzea. Oh! Okerreko autoia eman dio, eske teklabokin traketxa izateatik pasatzeianak, Venga, hostia. Hau da, gertu nahi hona? Bai, ez? Osea, eske hori oso urruti dago, no me jodas. Igual, moitu itea. Ez, hola da, hola da. Ea ba. Jarri, separen da segi. Jak. Ea, bazen aurrea. Venga. Hau da izango ez, bai. Venga. Erraz. Bale, eta hau zeti da baino urruti. Eski hau ekarri behar da, ez? Ose. Bai, hori oso altua, hau txikigoa. Honek jomar dugu, nik uste. Ose. Ose kristo. Ostia, Ni iritsiko nintzateke real lifeen Double Mauler gure parkurgile famatua nola ez litzateke iritsiko. Berandu nator, baina hala ere garaiz natorrela uste dut. Bai, norbait, garaiz. Bigarren jokoa dau, niri joko honek bertigo pixka ematen dit. Bai, pixka bai, Pixka bai, Eske infinitua berakaz. Bueno, infinitua ez, baina. Eta norbaiten jokoa, ez da iritsi baindik. Norbait ordenen nijoa. Kukua jokatuet, baina hau hiltzulera, eta gero Leicester dator zure, ez dakit hirugarrena laugarrena dan. Beraz, urduritasuna armailetan. Nere aldetik bintzat. Eta guain, horrein gotxalto benga. Arri iztegean. Mucho tasio. Boitu ze gozo goan horrea. Oso gozo. Eta baitu noin otregan. Baitu ze ederki. Hau ez da moitzen, demorakin. Pareta, gure aurrean. Ze hostia. Ara. Ara. Epa. Dios. Traketxa naiz, teklaua eta xaguakin, baina barbaria da banaz. Da ze traketxa naizen.
Bueno, euskortu zego hau. Handik zan igual. Aipatu nauzu, baina metroan nagota ez nahi zertaz enteratu. Hala ere, hau patasio. Bueno. Metroan, beraz. Haze bizimogoa, Metron ibili, la hostia, the big city. Ah, txon. Hosti, hortik zan. Tenez entero. Bueno, norbait, kaixo, norbait, zemuz zabiltz metroan in the big city. Esaten egin itzana da, eta lasai, gero berriz errepikatukoet. Ba, zure jokoa, ez dela iritsi bendik. Bigarren goaz. Ordenen nijoa, itch.i ondo bezala, eta hasi naiz kukuakin dagoen hiltzulera. Oaingoz game jama erabat epiko joa. Beitu, Epa. Bueno, Jon Andreo, koña, ze arte dao. Ze arte dao, flipante. Ze jende dao, ze artista dauzkegu. Hau nire gogotkoenetarikoa izan da. Joko ateratzeko, hostia. Erzita baina jokoa... Hor da, oia, esan nahi zute... Norbaiten jokoa garatzen jarraituko goendik, baina... Game Jameko bere jokoa ja hemen dauket deskargauta. Bueno, hor saltengo du. Check. Eta orain nola jarraitu. Handik zan meka bendioz. Tonto nahin dut, beste bain ere. Game Jama, etxetik erdia eginean ekarri eta... A ver, ondo eskilarak eta gauzak. Ze hostia. Jan Andreo, galdu naizela. Oh! Hostia, ez dut asmatzen noen kontan. Distruituta nabil, zuen txateko txoake jaken. Me cago en Dios. Alde harta joan behar da nik uste, baina nundik hori da galdera. Nola izte gaurrea? Kojonias. Hortik, Jan Andreok. Gen jama, igo gora eta eskubira. Eskarrik asko, ez da nio. Naiz entero momentu, baina... Me cago en Dios. Hostia. Kostatzen nahi zait. Musika ambiental hau ze. Artist,
Artist. Liadan bat inberretan, baina. Hemen iritsiko naiz, ezta? Oze, eskelen muitzen hasi naiz asuntua eta erori naiz, ez? Iritsiko naiz? Zuek uste? Igual, ez, Hostia. Me cauen! A ver. Joder, zetik erori naiz goraka jute balin ba. Cauen Dios! Min Dios! Nik ez dut musikarik entzuten. Hostia, igual bajo duket. Txen, igo ingo du volumena. Ez que meziu, oso guapo dago. Igotzet... Eta... Barkau, bueltatzen naiz jokura. Oin igual zozen zentzongo zue, musika. Oin bai. Oso guapo dago. Venga, hostia. A ver, nik ematen lehen behioten goraino juteko. Zetik eroitzen naiz mekauen la hostia? Vale, ezin dut horien. Zazpigarrengon ulertuet ezin dutela horien. Eta salto inberkoen normal. Me cago en Dios. Pixkat, zakit, txateko adiskideon arten baten bat badagon ni bezain zarkotea Bruce Springsteenen zalea izateko. Bai, pasatu beha... Pixkat, Streets of Philadelphia kantua gurrera azteit. Ez dakitola den ritmo. Eske mantxogi joaz akordek, baina ez dela, ojo. Txaten kri-kri. Zer deuain? Ze... Handi joan bertzan? Eta ergelaren haindet? Oze hostia. Irateko kri-kria, Bruce Springsteen buruz. A ver. Txatarri txapotokat. Zarra baina zein guztu txarra, Gabon. Gabon, matxin izeta. Kaixo. Zer deu. Espaldiko, zen martxa. Hemen Euskal Game Jameko joku probatzen egatuk. Hostia, a ver, oineroi gabe. Bueno, oina checkpoint indet. Zer ikusten da urrunean? Euskila. Eta hola, ez dakit, altare bat. Aukeratu atea aurrera jarraitu nahi baduzu eta bakea aurkitu.
Bruce Springsteen. Gaurko egun euritxu honetan. Eta ze kontatze ba, makin izeta gaztea. Ze bizimu? Espaldiko, ba ontsa konektautu harrapatu haut. Bueno, hotel... Oso noizen behin konektatzen hauk. Hilen behin daula, baina, ba, harrapatuek. Ba. Atea aukeratu jartzezunaz. Izandakoaren itzal bihurtu zara. Orain, azken oroimenaren oihartzuna zara. Hostia. Zer esan nahi diazu horrekin? Itz ulera. Bugatu inda joku hau, ze? Zer deritzu zuen? Esango nuke baietz. Bartzelonan betiko martxan. Umiak eta urtebetetze festak eta olakoak. Olako histeriak. Nungo Game Jamatek? Euskal Game Jam. Hau, ba, matxien hau game irauntxeak eta antolatzeie. Ba, olako Euskal Herriko hainbat sortzaile elkartu eta Game Jam bat itei asteburu baten da. Eta hortik ateatako jokuko hain apuratzen. Edo hori, edo berriro lurrera begira zaude. Amaiera txarra. No jodas. No jodas. Atea jun behar nuen ez, eta ez denboran katxarritu horta. Bau izatea zer dan. Eta ze, kredituak edo? Norbait ez aldauzke kredituak. Eske ni kreditua nahi dut ikusi. Eta behan dutzen nahi zaite, bi joku bosteik ez, amarrak, gaueko amarrak, oso txarto. Bueno, gaurko zutzengo dugu itz ulera. Ez dakite azkarra ikentzen nahi zen, baina, bueno. Ni beste saiakera bat ingoen nire kaxa, eta zerbait ikusi gabe utzi balin bada urrengo saion jokatuko dugu. Ze ez den nahi jun norbaiten jokua probatu gabe. Bueno, matxin galdetu jaken ez hemen, Euskal Game Jam 3, Game Irantxiko webgunen topatukoek. Bideojoko gile Euskaldunen talentua gerian jarri du. Eta jode, ba, iltzulera eharra, baina oso misteriosoa. Ze ez dut ez dara aurkitu kreditu ikan, da ezer. Ordon. Ze jende da hau? Super zorionak Martin, lan bikaina. Alfalfi Games. Developer, Alfalfi Games. Ez dago informazio gehiago. Kreditua jartzako astirik ez. Amaitu duzu dagoeneko iltzulera. Vale. Ba, bueno, Alfalfi Gamesei zorionak, hemendik. Ez du jartzen informazio gehiago, igual pertsona bakarra izangoa, ez du bere izena ematen eta abar, bueno, Martin jartzei hemen. Bueno, dana dalakoakin, ba, zorionak, oso joku berezie, oso kuriosoa, asko gustatu zait. Pena uketa maiera txarra lortu etela, baina beste pasara bat emango jot, nahi kaxa. Eta orain, urrengo jokua, Sokutogeri, norbaiten eskutik, Sokutogeri jokoa, itch.io ara jongo gara. Eta hemen run game, hemen, ostia, zer dauke, zeatik jokatzako mon, navegadoren bertan jokatzako mon. Nik deskarga guindet, baina zeatik ez hemen jokau. Nola dago asunto, a ber. Ez bakizu zeatik ez deten nahi, hau, arkadestikakin jokatzeko apropos alda. Norbait, arkadestikakin jokatzeko apropos alda. Zehala balin ba, Steamea joko eta.
Bueno, dena den Steamen, ze hostia. Steam guztu bitzen nahi. Ondo. Bistazo bat emango ziot. Etxian etzekat PC-ika, baina ber zerbait probatzia zekaten. PC gabe zaila. Matien. Sokuto geri. PC gabe asunto txarra. Ea ba. Noragoaz. Zertan jokatzekik matien? Ze konsolatan o zertan aitzeiz? Ea ba. Games. Ekar dezagun ona. Sokuto geri. Ekar dezagun. Ostia, norbait, igual bezat itxusik egin behar dizute. Prepatu ezu. Sokuto geri. Zeiga, ostia. Prepatu ezu. Sokuto geri. Linuxeako. Eta ni hemen Steamen instalatzen Protonekin Windowseko bersioa. Ea. Goazen, ingo duna da gauzak onden goitugu. Sokuto gerira jongo ga. Ostia. Ze kristo? Baitu, menduko, sokuto geri X potron. Itxuai. A ver, hemen dago sokuto geri potron. Hor kriston katxarroa. Zeharako, Steameako, no seke, baina hau nola instalatzea. Eske nik, Linuxeako... Gehiago switchia, baina Steamdekak tentatzeziak. Ez dela Mac zahar batzekat eta gauza batzuk probatu iskiat. Vale. Ikusten ze pasatzean, Linuxeko jokuak eta hostiaken? Ez deula asmatzen. A ver, hau nola suposatzea Linuxen funtzionatu behar duela honek, sokuto gerik. Right. Sokuto geri zein berko nuke, hau hartu eta instalau, ez? Baina hori nola itea. Exekute eman da ez du ezerren. Zein bereta hau, install... Bai, manjarokin, manjarokin, gozo. Eta hemen nik Linux eta norbait, sortzaile bikainak, hemen dauko txaten. Egin duna da, bersio bat .exe Windowseko eta beste da Linuxeko. Linuxeko nik ez dakit nola itean. Ez dakit nola jokatzean. Hemen doble klik eman da bentsatez. Bai? Ze hostia? Bai, klik bikoitza balio berko luke, bai. Jo, ani hemen kritikatzen. Norbait. Behon dizula berriz ere. Beraz. Bitu ze soinu, bitu ze soinu. Wit. Venga. Musika efektuak leio mota. Sync vertikala ez. Hizkuntza euskara. Ostia, txon. Ez da arkadestika konfigurau. Badabil konfigurau gabe, ja. Hau beste historia bada. Terminalian motel. Ez klik bigoitzantzako prepautaz txon. Venga. Jolastu. Bueno. A ver. Nola asuntua. Kolpe, ostiko. Kolpe, gora, kolpe. Besokin tira, o la gozatza ez? Dana botoi bada, ez? A ver. Vale, bigarren golpia hostikoa, vale. Hola, hostia. Baina zer da, hau jaun Andreok? Mierda, eman india, menperatua. Berriz jokatu. Baina zer da, hau jaun Andreok? Eta musika? Bueno, baina zer artistak indu hau? Venga. Ez.
Buah, Sifu bidimentsiotan, Matrix. Kulazo egin zenuen norbait, egin zenien. Gerturatu etxaiaren gana. Ai la hostia. Ai la hostia. Buah. Txarra naiz, adiskidok. Eske hori inda ez hiltzen. Ostiko mate betu da. Buah. Sifu. Kondairak dio jo sortzaileak bere burua grabatu zuela. Prince of Persia bezala entzunaz. Tak. Buelta eman, da azkar. Ondo. Kontuz. Zaila da, Bueno, ez dakit dana pasatzeik badago, edo puntu egitea da, beste gabe. Inberdana... Kakazarra. Inberdana jakin nundi datu zen, ez, da pixkat arontza joan. Baina ez di alde igualetik etortzen partida guztitan, Aleatorio da baina asuntua. Behatzi. Kateriko berena, 9. Aholkon bat. Atzea botatzea igual, ez? Amaren ditut. Futsies, jaurtik eta zure mugimendu defentsiboa da. Bale, hau erabiltzea atzeak abotatzeko, ez, karo. Hori nintzen nahi kontutan hartzen. Nik norbait jolazten ikusi nuen bideoan, bestela beti galtzen nuen. Ea ba. Me cago en diosa. Baina atzetik datu zenen, ez? Oze. Zaka. Despabilatzen. Bueno, amasei. Hobeto. Baina joko bukatzea noiz baitu ez. Zanga. Aka, xe. Ondo zen biltzan bukaeran. Kaka, oixe. Zast. Puto Sifu, Dios. Zerrilla. Hostia, norbait zaila da, Soinu ere zuk egina norbait? Nik uste baiet. Norbaitak musikara iteu Milky Trackerrekin.
Urda uste duztean ideia oso simple batekin nola egin zuen olako joko entretenigarria. Bai, kriston arteista dugu norbait, Hori bai, ni pixka txarra naiz. Unar dezadan lehen bailen. Gero behandu da baita ez eta faldu. Kabendios! Bada gorri alde bat 8 bit soinu simpleak egiteko. Ze horri alde da hori, norbait? Menu nagusira itzuli. Zartenak. Eta kredituak ze? Pasa inberda ez, kredituak ikusteko. Abesti hau Strelitziako laugarren maila, amaitu gabea. Ez dago krediturik, ez da pasatzerik. Vale. Bada horri alde bat 8 bit soinu simpleak egiteko. Eta zein da horri alde hori norbait? Bueno, nire markaiko horrena ez dut errapatzen ni pa dios. Trackage. Berrogeiko katea ginez gero, garatzaileak zorion zitzaitu. Oso urrutin hau berrogeiko katetik. Mekamen dios. Ez naiz horri alde zoroitzen. Vale. Bueno, gaurkoz nahikoa, lagunok. Gaurkoz nahikoa. Menu nagusira itzuliko gara. Eta guen irten. Agur esango dugu gaurko saio honi. Jarraiteko dugu, noski. Jarraiteko dugu. Zorionak, norbait. Sokutogeri oso joku nahi indezu, oen gontane. Behon daizula, baitu men jartzeko Zomorro Studiok zorionak lan aparta, animazio zoragarriak, oso joko teknikoa. Ea, noiz baita aurrez aurre ezagutzen garen. Etzenan, berta beraz norbait. Zomorro Studioan egon gozen manoski, antolatzaile gisa. Bale, pentsatzen honan egon zeinala. Osa, etxetik anintzen hon jama. Zorionak, berdin. Txatetik edo jokoan bertan. Best garatzaile, sfxr.me da horri aldea. sfxr.me. Vale, interesgarria. Gordengot. Noiz baite jute baneiz ni jamea, hemen dago sfxr 8 bit sound maker. Hor gorreta gatzea. Eta kristona norbait soinua eta baita eta soinua baita eharra. Bai, oso eharra, musika bikaina. Soinu edarrak, joko oso teknikoa. Eta oso lehante, norbait, zorionak. Zorionak, oain Estrelitzian txako oendik eta gogo gehiokin gatzega. Eta taure saiatuko naiz nire kaxa, nire marka pixkatu betzeten. Berrogeira, hostia, iritsen berro, zaila guztat hori, Baina guztua jasoko nuke garatzailean zoriontzen mezua. Eta urrunga jarraituko dugu Tempus Fugit, Joan Hortik, eta Too Hot. Eta luze batekin. Hiru joko ditugu eta zuzaneko luze xamarra, marrak eta hogei ez eta faldu, bani joa. Zorionak berriz ere, Euskal Game Jameko parte hartzailei, gaurko hiru jokoak bikainak izan dira, zein baino zein, oso desberdinak, oso beharrak. Eta jarraituko dugu.
jarraituko dugu bakizue, ikusentzuleok, Euskal Game Jamen informazio kezuek gamerontxian, eta handikan itch.io horri aldea joteko aukera dago, eta jokuk probatzeko ere bai. Beraz, baixe, behon deiela, sortzaile bikaina goi, eta, ondo izan, launok. Ondo izan, hemen jarriko dugu kamara, soilik. Eta agur bero bat, emango izuetan, oi? Oso ondo, oso ederki. Agur bero bat, adizkideok, gogoratu astelenero hemen zuzeneko bat izateala, bai ni, bai Doble Mauler, Ilargi, eta baitare Atenea 2403, eta beste egunetan izatea, bat artean izatea norbait ez, norbait zoritxarrez ez, baina izate du Zital, baitare Lasto Txapel, eta bueno, jarraitu Euskal sortzaile hoi. Zital askotan ibiltzea horre PC-ko joku brutala jokatzen da. Eta hoxe, erki hurren arte, ondo izan, eta jarraituko dugu Leicester beste saio batekin. Aio ate matxiniz eta haupa ondo segi Bartzelonan, eta ia izaten duen elkarren berri gehiago. Abixau Euskal Herria tortza izanen. Eta hoxe, dizkidok, ondo izan. Laster arte.